Asko posten gaitu egoera bideratu delako aste honetako hasieratik, baina esan behar da ikasle eta irakasle horiek pasa dutela hotz handia 2 astez gutxienez. Eta esan behar da baita ere, bai galdararekin arazoak egon direla, baina ez dela izan matxura bapateko bat, ez da izan ez usteko bat. Izan da galdara horrek errendimendu eskasa zeukala eta berotzen zuela, baino ez nahikoa. Eta horretaz, hezkuntza saila jakitun zen kurso hasieratik, ikastolako zuzendaritzak esan zion eta gogorarazi dio hilabetezi mezuz hezkuntza sailari, eta erantzuna izan da, obrak udan egin behar zirela, ezta? Zeren ur zirkuitoak ustu egin behar zirela. Beraz, gure ustez, aprobetxatu behar ziren udazkeneko eguraldi egun suabeak obra horiek egiteko, baita ere Gabonetako geldialdia uste dut aprobetxatu zitekela hori egiteko, eta hezkuntza sailatik gehiago pentsatu da, igual temperatura suabe horiek jarraituko zutela, ezta? Eta hala izan da, egia esan urtarrilaren erdira arte, baino orduan negua iritsi da, ezta? Hotza iritsi da, eta azken astetan temperatura maksimoak 8 gradukoak izan dira gutxi gora bera. Hori ezoiko temperaturak izan dira? Ez, nik ez dakite Tolosan, baino Gasteizen horri negua esaten zaio. Eta beraz uste dugu, hezkuntza sailak hori aurre ikusi behar zuela, eta pentsatu behar zuela negu hori iritsiko zela, eta beraz hotza pasako zutela ikasle eta irakasle horiek. Karo, normala ez dena da, klasean egon behar izatea 13 gradurekin, ezta? Eta gutxienez batxilergoko eraikinean hori gertatu zaie. Orduan, beraiei gelditu izan zaien aukera bakarra izan da mobilizazioarena, zarata sartzearena, eta presio mediatiko, politikoa eta soziala ere egin dute, eta azkenean badirudi batean bai egin ahal izan dela obra hori, ezta? Igual ez da izan obra definitiboa, hori udarako utzi duzuela ematen du, baina lortu dezue nolabaiteko konponketa bat egoerari aurre egiteko, eta pixkat, badirudi tristea dela, baino jo behar izan dutela ikasleek eta irakasleek hedabideetara, azkenean sortu den zaratarekin politikariok ere presio politikoa egin dugu, galderak eginez eta bar, eta nik uste azpimarragarria dela ikasleek ere mobilizaziora jo dutela, ezta? Lakuako Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean manifestazio bat egitea ikasle batzuk, ez da oso ohikoa, eta ikasbidea ikasleek egin dute aldarrikatzeko haien eskubide bat, eta da egotea geletan hotzik pasagabe, ezta? Beraz, gure partetik 10 bat ikasle hoientzat mobilizatu direlako haien eskubide bat aldarrikatzeko, eta zuentzat, sailburuarentzat, 5 justu bat, ze bai, egoera bideratu dezue, baino halako zarata bat sartu behar izan da konponketa horretara heltzeko, eta ea hurrengo batean aurre ikuspen gehiago dagoen hezkuntza sailaren azpiegiturekin.